Arrasategi eta biok pixka bat, azaldu nahi zeu, eskuartean egiten ari gehan lana edo. Lan honen sorburua, zen honuke, urte pare bat edo badalaia, talde txiki bat hasi ginela biltzen, 2008 urtea bazet horrela, eta zer egin, da lehenengo bulkada, pixkat izan zen argazki erakusketa bat, itean berezi lukela, eta pixkat horrekin hasi izan taldetxoa. Eta gero etorri izan, hortik aparte beste zerbait egin dute zilegen. Eta beste zerbait hori liburu antzeko zerbait izan litzeke. Eta liburu horrek, edo egin nahi duen bilduma horrek, pixka bat jaso nahiko luke altzoko baserrien etxe, aspaldiko etxeen, ez gaur egungo etxe berri hauen, bezik aspaldiko etxe eta baserrien historie bizimodue eta abar. Zehatzago esateko, eta oso ondo ikusten horiz, baina izena. Orduan, lehenengo eremu bat, pixka bat landuko duena, Mikelek landuko duena izango da, baserri eta etxeen izenak. Zergatik, askotan etxeen atzean, izenen atzean, badago zergati bat eta arrazoi batzuk ere bai. Batzutan igual oso logiko birutzen zizkiunak, baina beste batzutan agian harritutzen gaituenak. Goikotxe, bai, ulertzen da zergatik. Baina Zuaz Navarrek, nundu jatorria, edo Mirafloresek, goi pixka bat, Mikelek azalduko izue, hainbat adibide emanez, etxe bakoitzaren esanahia edo jatorria. Bigarren eremu bat pixkat izango da historia. Eta hor zeituen esan behar dizuet, nire ezagutzak historiarena mugatua direla oso, eta orduan ez espero dato historiko, referentzia historiko handirik, baina egia da etxe bakoitzak badaukala bere historitxoa eta bere dato historikoak ere bai, batzuk asko beste gutxiago, agertuko dienak hor daude, baina askoz gehiago ere ziur badaudela altzoko baserri eta etxen historiko aipamenak. Baina hori izango da pixka bat, bigarren atal bat, hirugarren atal bat arbasoak, pixka bat gure aurreko eta aurreko belaunaldiena, gutxi gora bera, 1850 honea, kaso batzutan, nola etxez etxe joan dien belaunaldi horiek aldatzen eta pixka bat hori azalduko da, zenbat seme alaba zituzten, eta bar pixka bat arbasoena. Gero personaiak ere bai, etxe guztietan agian personaien baina badaude nabarmendu dienak arrazoi bateatik o bestegatik. Orduan, etxe guztietan ez, baina hainbat etxetan personai baten o besten referentzia egingo da. Eta azkenik, bizimodua hori da nolabait esanguratsuena edo pixka bat nola bizizien gure arbasoak edo gure arbasoen arbasoak pixka bat hori azalduko dugu, hori izango da liburuaren zatirik mamitsuena. Eta pixka bat baita ere esango nizueke metodologia, pixka bat ze metodologia ebili dugun lan hori egiteko. Alde batetik, historiari dagokionez, ez dago beste remediorik, artxibotara jun, hango datua bilatu, Tolosakoa, Oñatikoa bereziki, eta gero online daren artxiboetan, gaur egun gauza disente begiratu daitezke. Hainbat liburu begiratu dira baita ere, hainbat herrik gure antzeko ariketa egin da daukea. Eta aprobetsatzen dut, hemen ikusten dut Josu Tellabide hemen dagoela, Josu Tellabide dauke liburu zoragarri bat egin da Usurbilko baserriei buruzkoa, eta askotan egon naiz Josukin, da seguro berriz egongo naizela, eta pixka bat, beste herrietan egindako lana baita ere izan dira referentzi bat, zeak ere bai,
nolabait testigantzak hemen aspalditik bazauden jasota mila 1987 tarte hortan hainbat elkarrizketa egin zitzaizkien garai hartako altzon nagusi ziren personei. Eta orduan elkarrizketa horiek hor egon die jasota, eta elkarrizketa horietan esaten dituzten gauza asko eta asko, liburuan azalduko dira. Eta gero, importantena, gaur egun bizi dien personekiko elkarrizketa. Baserriz baserri, jungea pixka bat galdetuz, nola ziren baserri hartako gauzak, eta 60 pertsona baino gehiago elkarrizketa ditugu, eta hortik jasotako testigantzak islatuko dira pixka bat liburu horretan. Eta hori izan da pixka metodologia, eta orain hasiko zaizue pixka Mikel, lehenengo atalain dagozkiona esplikatzen. Izena, baserri bakoitzaren, etxe bakoitzaren atzean, izena, zer da, nundi dator, zer da, ze bitxikeri daude gauza asko esplikatuko izkizue Mikelek. Bueno, Manu azten den bitartean, komentatuko dizuetik apurtzu bat. Manu nirek erarmentan jarri zenean, toponimoen inguruan zeo zer egiteko, lehenengo gauza izan zen toponimoak normalizatzea, toponimoak euskaraz behar diren bezala idaztea, eta gero, nahi baduzu, azalpen bat ere eman aldugu izen horien atzean zer dagoen jendeak ikusteko eta ikasteko. Beti aldugun neurrian. Eta gero sortu zenean hitzaldia ematearena, orduan nahi baduzu emango dut hitzaldi bat, kontatuko dut lehenko eta zer diren leku izenak, toponimoak ditzen ditugunak, gero zergatik eta normalizatu behar diren eta zertarako balio duten izenek, eta gero ja, helburu zehatzago batera, etxe izenek daukaten garrantzia gure kulturan, eta gero etxe izen horiek nola sortu ziren, eta etxe izen horien atzean ze historiak egon ziren. Baina harridurako lehengo astean esan zidan Manuk 20 minutuko hitzaldia zara. Nik pentsatuta nuen ordubete batez kontatzea 3 puntu luze horiek, eta hori 20 minutuan kontatu behar duzu. Eta orduan hartu behar izan nuen motozerra, eta motozerrarekin dana txikitu eta txikiago egin, eta orduan gaur kontatuko izkizuet gauza pare bat. F5 igual, edo bestela behan, hoxe, hau ezagutzen duzu, ezta? Eta beria da bilen, eta aldatzeko zein bida? Oso nestu. Lehenengoa, pizkat eta harin azalduko dudana, ez daukagulako denborarik. Lehengo galdera da, zertarako balio duten toponimoek. Hiru gauza esaten zuet, pentsatzen dut lehenengo bien jabe bazinetela, ezta, leku bat identifikatzeko, antzekoak izan daitezken gandik bereiziz, izenak kokatzeko, zuk esaten duzunean, zuk entzutien baduzu Donostia irratia, esaten dute beti, N bat errepidean, PK, entzuten da? Bai, entzuten, nik askotan entzuten dut, N bat errepidean PK sortzi, eta puntu kilometrikoan non dagoen zeinik daki. Zergatik ez duz esaten auzoaren izena, eta gero nora doan errepidea, eta ez dira azten olako alderebezkeriekin oso zehatzak, ez punto kilometriko, baina zehatzagorik ez dago, baina horrek ez du komunikatzeko balio. Orduan, horretarako oso importanteak dira, eta GPS-ak baino askoz ere importanteagoak. Guk baserrian mendian daukagu, eta aldiro esan behar diegu ziklistei nondik joan behar duten, GPS-a geratzen zaie bateriari gabe, eta nola ez duten maparik ikusten, eta ez duten ezer ikasi, eta ez dakite izenik, esan behar diezu errepide horretatik segitu eta gurutzean eskerretara. Orduan, gauza praktikoa zen gaur egun, praktikotasuna galdu du, gizartea aldatu delako. Baina badago, 3. puntu bat, askotan gu horretaz gara jabetzen, eta da lekuen jabe egiteko balio dute toponimoak. Eta horregatik toponimoak askotan politikan ere sartzen dira. Eta askotan burrukalekua ere izan dira, Euskal Herrian ere arrazoi horrengatik. Eta hemen dituzu argazki bi, ezta? Ezkerraldean daukazue Austria, 1934
garaian, naziek bere garatu zutenean, eta ikusten zuen kalearen izen berria dela Adolf Hitler, eta eskuinaldean daukazue, fascista bat, calle del 14 de abril, Errepublikaren garaiaren xaflak entzen, ezta? Baina horiek, oso obioak dira argazki horiek, baina badira historian zehar asko dituzue, pare bat komentatuko ditut, ezta? Bilaskuerna, Arabako herria, horiek 1660an aldatu zuten eta Villabuena jarri zuten, inguruko herritarrek adarra jotzen zietelako. Bilaskuerna, adarrekin loturi dagoenez, inguruko herritarrek adarra jotzen zuten eta eskatu zuten izen aldatzea eta Villabuena jartzea. Hornilloz pasatu zen Arabaiona de Mojika, musikatar bati oparitu ziolako erregeak, eta orduan ipini zion musika leinu hori nongoa zen. Baina nola Espainiako administrazioa nahiko ona ez den, ara Bayona de Mujika ipini beharrean, jarri zuten ara Bayona de Mojika. Bayona Titulfia, Morvedre, se restituyó por el glorioso nombre de Sagunto. Zuek ezagutu duzue, euskal izenak berreskuratu genituenean, egon ziren batzuk, nola ipiniko duzu arrasate hori aspaldiko izena da, eta Mondragon, eta bla bla bla. Baina Saguntori izena ipini ziotenean Morvedre kenduta, ez zuen inok ezer esan. Oiek izenak oso ornak direlako. Edo oso polita da Txozas de la Sierra. Txozas de la Sierra, jaio zen Morcillo izeneko Espainiako hasta perspiku importante bat, Frankoren garaian, eta bera arduratu zen Txozas de la Sierra izatetik Soto del Real izatera. Horrela bere nolabaiteko biografian agertzen zen, nacido en Soto del Real, eta ez Txozas de la Sierra. Hori da, horri ikusten zuen batzutan, jabe egiteko, baina beste arrazoiak ere badaude, ezta? La Plata pasatu zen Eva Perón izatera, edo, oso deigarria da, Derri pasatu zen London Derri izatera, 1613an, Inglaterrako erregeak, lur hoiek, Londresko gremioi saldu zienean. Irlandasei lapurtu, Londresko gremioi eman, eta ardun Londresko gremioek hiriari jarri zioten London Derri. Azaña, Guadalajaran dagoen herri bat da, Azaña zen Espainiako Republikako presidentea, orduan, Regimiento de Numancia, numero ez daki zein, konkistatu zuenean, 36an, ipini zioten Numancia. Espainoltasunaren ikurra, Azaña, pizkat eskertierra zelakoan, Azaña berez errota da, gaztelaniaz. Azaña edo Azeña gauza bera baita, ezta? Edo, beste hainbat daukagu, azkenengo hiru ipiniko izuet. North Zarrington aldatu zen eta Sleepy Hollow izatera pasatu zen estatu batuetan. Sleepy Hollow da zaldun bat besopean burua daramana, pelikuletan hainbat ikusi duzuena, aldatu zioten turistak irakartzeko. Eskuinaldean ikusten zuen hola Fukin, herriari Fugin izena ipintzen ari diren, Fukin hori Austrian zegoen, eta naskatu ziren mundu guztia joaten zelako. Argazkiak egiten, seinalean, eta istripuak sortzen ziren, eta seinalea lapurtzen. Eta orduan aldatu zioten, eta jarri zioten Fugin. Eta beste adibide bat hurbilagoa daukazue izustarri eta izpurupea surfistek deitzen dituzte Rokaputa eta Playa Gris. Hoiek ere nolabaiteko jabe egiten dira surfistak leku hoietaz eta haien toponimia sortzen dute. Eta bian daukazue, Nazio Batuen erakundeak 1980an eskatu zuen, Nazio Batuek, debekatzea bizi den inoren izena erabiltzea zerbait deitzeko. Debekatzea legez eskatu zuten. Eta oso nazio gutxik egin diote kasu, adibidez Kanadak. Eta zergatik egin zuten? Ez ipintzeko Rambla de les Ducs de Palma de Mallorca, gero, Ducs de Palma de Mallorca horiek bidaltzen dute kartzelara eta bere korreoetan agertzen da el Duque en Palmado eta aldatu behar izan zioten gero izena berriro. Eta hor daukazu argazki zeinetan dauden xafla zaharra ipintzen. Eta etorriko gara altzora. Antzinako altzora. Lehen paisaia ipatu da, argazkietan ez dut ipini, baina argazkietan jende agertzen bada, ikusiko zenuten gizonezko altzatar guztiek txapela zeramatela. Ikusten dut gaur makarra dagoela, nitaz gain, nien naizelako altzotarra, ezta?
hor ikusten da nola paisaia ere aldatzen den baita janzkeran ere, ezta? Bueno, eta orain baserrietara mugatuko naiz. Pizkat, baserriak oso importanteak dira, lehen aipatu du gure aurreko hizlariak, eta hori dira nolabaiteko gure gizartearen gunea. Hain da baserria importantea eta hain da bere izena importantea, gure deiturak izatera pasatu zirela, eta zenbait lekutan, ez da bakarrik gure deiturak izatea, zenbait lekutan, eta hau Europan salbuespena da, emakumeek eskubidea zeukaten deitura pasatzeko baserria emakumearena zenean. Horri Bizkaiko legislazioan deitzen zaio etxandera izatea. Orduan, etxanderak eskubidea zuen seme-alabei deitura pasatzeko, eta ez zen arrarena. Bizkaian legala izan zen 19. mendera arte, eta noizean behin dokumentatzen da, oso erabilera mugatuaz, ezken finean gizartea gero eta matxistagoa bihurtzen da, besteak beste gaztelatik datorren ohitura hori delako, eta ez bakarrik ohitura, legea ere bada, eta Nafarroan ere dokumentatzen dira leku askotan familia matrilinealak, osea, baserria pasatzen zioten beti alabari, eta sekulon santanez semeari, eta orduan baserria pasatzearekin batera, deitura ere pasatzen zioten alabari, baina, 17. mendean heltzen dira Gaztelako notario eta Gaztelako administrazio Nafarrora, eta esaten dute ez. Hori ez dela legala, eta seme-alabek eraman behar dutela aitaren deitura. Baserria, alabari pasatzea bai, baina bestea ez. Eta badago kasu bat, zeinetan familiak argudiatzen duen aita aspaldian hil zela eta zutela abizena gogoratzen, eta orduan lortzen dute, belaunaldi batez, deiturari eusten. Baina hori, denborarekin, eta azken finean kanpoko eraginaren gatik desagertu egiten da, baina hori, gure deiturak itsasaldeko Euskal Herrian baserriak izan ziren. Horregatik oso loturik gaude, baina lotura hori da baserria zelako gure gizartearen gunea. Eta gure gizartearen gunea zen aldetik, gorde inbersen, ezta? Eta baserri izenak aztertzen baditugu, bi atal nagusi daude. Bata da, baserria baino zaharragoak diren izenak, eta bestea, baserriarekin jaiotzen diren izenak. Baserriarekin jaiotzen diren izenak, baserriari dagozkion izenak dira, eta besteak zaharragoak diren toponimoak. Eta hor, denetari dago. Lehenengo sailkapen nagusia, orografikoak, ezta? Inguru fisikoaren deskripzioa, agirre. Mendibil, zabala. Kontatzen digu inguru hori orografikoki nolakoa den, edo nolakoa zen, etxea eriki zenean. Beste kasu batzuetan generikoak daude, iturria, erreka, arana. Gehienetan iturria agertzen da iturri zarra, iturri ondo, iturri bir, baina iturri hitza oso importante da. Beste batzuk ez dira naturalak, gizakumeak egindako gauzei egiten dioten erreferentzia. Zubieta, berez argi dago zubia lehenago zegoela baserria baino. Eta erreferentzia egiten diola ondoan zegoen eraikuntza bati. Gaztelua gauza bera, edo kurtzea. Kurtzea edo gurutzea edo horria norberaren euskalkian egiten den forma. Landaretza ere askotan agertzen da, artatza, ametzaga, askartza, askarraga, isuskitza, sagasti, zaldua, zubatzu. Ikusten duzuen bezala, toponimiak eta baserri izenak informazio asko ematen dute landarei buruz, baina hizkuntzari buruz bebai. Adibidez, hor agertzen dira oso normalak diren deitura bi, zaldua eta agirrea. Oso deitura normalak dira, oso toponimo normalak direlako. Euskal Herriko ia herri guztietan dago agirre bat, eta gehienetan dago zaldua. Baina zenbat euskaldunek ulertzen du agirre eta zaldua, hitza zer den? Inotxo, badakigu zer den, baina jendeak ez du ulertzen. Hitz horiek aspaldian izan ziren izugarrizko exito handiak, eta horregatik erabili izan dira Euskal Herri osoan, eta era berean desagertu dira gure hizkuntzatik. Agirre, eta hemen daukazu aizegirre, edo izagirre, barkatu, agirre zer den ikusteko, baserriak ikustea besterik ez dago. Agirre baserri guztiak daude leku altu batean inguruari begira. Eta fijatzen bazarete, daude agerian. Hori, agertu.
agertu hitza eta agirre hitza funtzean gauza bera da. Leku ikusgarri baten dauden baserriak dira. Eta saldu aldiz da latineko saltus hitzetik dator, gaztelaniaz soto, eta salduak dira erreka ondoan zeuden basoak. Aspaldian moztu genituen baso horiek bizitzeko. Jendeaz aztearekin batera, salduak desagertu inziren Euskal Herritik, baina hori da espainolezko soto hitza. Gero, abereak ere askotan agertzen dira Euskal Herriko toponimian eta oikonimian, eta hor daukagu azkonobieta, oso tipikoa, nahiko normala Euskal Herri osoan, behorlegi, behorrak, edo inurritegi. Eta zein ez dugu aurkituko? Zaldia. Behorrak aurkituko ditugu toponimian. Non nahi, behobia, daukagu adibidez, behotegi, behorlegi, baina zaldirik ez, ze zaldiak oso urriak dira. Eta gizuek abererik eukidu zuen, baina zenbat behi dago etxe batean eta zenbat zezen, behorrekin gauza bera pasatzen da. Eta orduan baten esango du, eta zaldibia? Hori ez alda zaldiaren ibia, ez? Zalduko ibia da. Zalduan zegoen ibia erreka pasatzeko. Eta noizean behin agertzen dira izen mitologikoak. Adibidez Petralanda, Bizkaiko toponimoa eta deitura, Petraldu Bizkaiera zen revolkarse, eta hor egiten zirenak elarreak. Eta gero lamitegi. Lamitegi deitura, ezagutzen zuen lamia edo lamina oso normala da toponimian, eta gure baserri izenetan eta etxe izenetan ere agertzen den izakia da. Goizean onuntzaren torrela entzun dut emakumei buruzko ez dakiz zer egiten ari zirela Iruñean, eta aipatzen zituzten emakume lanbide eta ez dakiz zer, eta aipatzen zuten sorgin hitza. Eta konzertu behit, ez kurioso. Jende askok pentsatzen du sorginak emakumeak direla, edo zirela. Eta ez, sorginak ez zirela emakumeak. Eta horri bine zuet, 2006 jarren urtean agertzen da sorgin hitza lehenengo aldiz dokumentatuta, eta agertzen da brujos, que llaman sorginak. Brujos, ez brujas. Baina, 20. mendean eta espainolaren eraginez, jende askok pensatzen du sorginak brujak direla. Ez, sorginak ikasleak, irakasleak edo nekazaria bezala, ez daukate sexu markarik. Lamia guztiak emakumeak dira, baina sorginak ez, gizonezkoak ere izan aldira. Bueno, eta hori pasatuko gara, beste baserri izen mota zehatz batera. Eta da, aipatu dut baserriaren aipua daukaten izenak agertzen direla, ezta? Eta hien artean badago atal berezi bat, eta da jabearen izena, edo jabearen inguruko informazioa ematen duten baserri izenak. Gero haietako gehienak deitura ere bihurtu direna. Eta ipini zuet hau, lehengo eta behin ikusteko nola euskarari aldatzen den, eta nola informazioa ematen digun euskararen historiaz. Antxo, erderaz Sancho, oso izen arrunta zen Euskal Herrian, eta toponimian ere agertzen da. Baina garaian, garaiko erabileran. Formarik zaharrena esateko antxorena zela inguru bat zen antxoain. Hain atzizkiak esaten du norena den. Orduan, antxoain, hori da, Santxorena dena. Andoain ere, jabetza dirazten duen atzizkia da. Hain oso normalak dira Gipuzkoan eta Nafarroan, eta beti ere dirazten dute aurrean persona izen badago, eta erakusten duten norena zen. Geroago bihurtu zen antxotegi, hori da, antxoren etxea, eta modernoagoa antxorena. Antxoren etxea. Hor ikusten dugu, jabetza dirazteko, garai desberdinetako atzizkiak gauza bera esateko. Hoiekin batera, agertzen dira beste izen asko, Joanena, Joanikotarena, Martintxoena, Joantegi, Martindegi, iz ere badago Euskal Herrian, bereziki mendebaldean, baina Nafarroan bai, Ondiz, Bazaiz, Diliz, Muskitz, eta erdiaroan Obekuri, Enekuri, Peruri, eta ziurazki Errioxan egon zarete, eta konturatuko zineten, Errioxan dagoela Otzanduri, Erremeiuri, Kasalarreinaren izen zarra zen Nafarruri, Nafar persona izena zen erdiaroan. Orduan, hori da atal berezi bat. Eta atal berezi horretan, horretaz persona izenez gain, agertzen dira beste gauza kuriosoak. Eta bata da,
Lanbidea, apesetxea, oskigilarena, alkatezarrarena, soldaduena, ezizena, zapatariena, bakioena, maloena, andratiena. Andratiena berez da andresalea, bizkaieraz. Osea, andresalearena, behar da etxearen izen hori izateko, Edo domingorrena. Domingorrena hori da domingo gorrena. Oso izen kuriosoa. Deiturak, sarriena, morotoena, bustamantena, edo abade zanena, abade zan, ex abadea. Atxoarena, galantena, eta horiek. Eta gero, joaten baldin bagara orografia zehatzera, eta etortzen bagara altzora, altzoko baserri izen historikoak banatzen baldin baditugu, honen arabera lehenengo atala da orografikoa, ezta? Aizpea, aitzaren aizpian dagoena. Aizpurua, aitzaren gaina. Puru, buru, oso normala da toponimian. Toponimian nahiko normala dira gorputzaren atalak, baina bereziki bata erabilera baldin bada burua. Burua eta gaina sinonimoak dira toponimian, ezta? Elutzeta, elutzaren lekua, errekalde, errekaren aldea, horatzen dut toponimia aztertzen iparraldeko herri baten agertzen den errekaldeko erreka. Errekalde baserria zegoen, eta orduan errekak hartu zuen gero baserreren izena. Errekaldeko erreka. Absurdo xamarra, ezta? Zeberez, baserriak hartzen zuen izena lekutik, eta gero lekuak baserretik. Baina kuriosoa da erreka hitza, guretzako guztiontzako da ur emari txikitsu bat, ezta? Bueno, zuentzako ura da, punto. Zebekoa hori ere erreka da. Ibai hitza Euskal Herriko toponimia guztian agertzen da, baina 20. mendearen hasieran bakarrik erabiltzen zen iparraldeko herri gutxi batzuetan. Hemen, Gipuzkoan zein Bizkaian zein Nafarroan guztiok esaten genuen erreka. Baina erreka berez, erreka etzen hori. Erreka hitza euskaraz zan menditik bera jeizten diren aranak. Orduan, hemen daukagu aran handi bat, altzo azpitik gora doana, eta orduan, aran horretara doazen errekatxoak, arantxo txikitsu horiek, hori zen erreka. Erderaz horri esaten zitzaion lehen barranko. Eta ez amildeki, Eta urari nola esaten zitzaion euskaraz? Eta nola esaten zaio iparraldean ondino? Latxa. Eta horregatik lasa, herria lasarte, hori da erreken artean. Baina hitz hori desagertu zen eta erreka jan zion lekua. Eta gero errekak ibaiari ere jan zion lekua. Eta 20. mendearen hasieran erreka zan dana, punto. Orduan, hori ere kuriosoa da. Izagirre lehen aipatu duzu, eta agirri da agerian dagoen zerbait. Izagirre hori da haizeari agirre. Iparragirre da iparrari begira. Ezagindik izagirre zehatz mehatzen duen dagoen baserria, baina... Kokapenak hori ditzen du, goin bat, eta ikusmera handekin, eta... Bai, hori, zera... Bueno, leku polita. Baina izetzua. Kometekin ibiltzeko moduko lekua. Legarra, berez legar hitza, ezta, harri txikia. Zakizuek oin erabiltzen duzuen legar hitza. Legarra da harri txikia. Erreka ondoan egoten ziren harritza horiek errekak ekatzen dituen harriekin, hori da legarra. Eta mendizabal, mendi laua. Euskarak Euskal Herritik kanpo oso toponimo gutxi eman ditu, eta Ameriketan bakarrik eman ditu toponimoak Ternuan eta Mexikon bakar bat. Eta da, Zabala. Horrela deitu zioten leku zabal batean zegoelako. Ze sortu zutenek euskaldunek ziren. Eta horrela gertzen da hiri gutunean. Se le puso Zabala por ser un sitio llano. Gainerako toponimo asko daude Ameriketan, eta baina guztia dira deiturak, edo tipo batek jarri zion bere herriaren izena hazienda bati, bere herriaz gogoratzeko, baina Zabala berez euskaldunek sortu zuten toponimo bat Mexikon. Landaretza, aipatu dizue lehen,
Arta erreka, artea, hitz konposatuetan euskaraz bokalak a bihurtzen dira, ezta? Pago, baina paga zulo edo pagadi. Artearekin gauza bera, arte erreka, arta erreka, hori da, arteak zeuden erreka, Gereziaga, gaur egun desagertuta dagoen etxea, baina, bueno, berrereiki, hori ere bada, askotan esaten da, etxe hori ez dago, galdetu nionean Manuri esan zidan, etxe hori ez dago, bota zutelako eta berrereiki dute bat. Bueno, funtzean, altzon ikusten ditugun etxe guztiak, ez dira 1500 urtean zeuden etxeak. Egon daiteke baten bat, baten zatiak, baina funtzean guztiak bota dira eta berreraiki dira, dirua egon ala, edo erre direnean, edo, bueno, berriztatu indirelako. Gaur egun askoz ere aldaketan handiagoak dira, lehen erabiltzen zen hormaz puska bat, edo gaur egun botatzen da eskabadoraz, eta egiten da berri, ezta. Ihartza da ihartu. Ihartu aditzetik datorren ziku. Leku zikua. Ilarratzu, ilarra, landaretza, ez da, ilarra asko dagoen lekua. Ipentza, ez dugu horatzen, baina hori... Rastrojo. Hoxe, rastrojo. Sastraka. Baina badiraitz asko galdu egin ditugunak. Sasiain, sasi eta arain. Arain zer da? Aran. Gipuzkoan badaude deitura batzuk arain amaiera daukatenak. Hori da, aran hitzaren aldaera. Eta urkidi asko dagoen lekuan, eta zuaz nabar, denok erabiltzen duzuen, eta igual ezarete inoiz konturatu hori dela, zuaitz nabarra. Zuaitz nabarra, zuaz nabarra. Oso azalpen erreza. Gizakiaren ondarra hemen, arpasoeta, arpausoak, edo arpausuak, arpuseta esaten duzu, baina hori da, arpausoak dira, errekak zeharkatzeko ipintzen diren harriak. Oin egiten da zubi bat, baina lehen ez zegoen horretarako zerarik, edo ipintzen zen zurezko abe bat, edo bestela ipintzen ziren, egiten zen arpauso bat, eta ziren harri batzuk, oinak ez bustitzeko. Abereak pasatzen ziren ondotik, busti daitezela, baina ez bustitzeko horiek egiten ziren. Gaur egun hori galdu indugu. Hiri zoro, hiriko zoroa, hiri hitza, gogoan izan euskaraz gaztelaniaz bezala, hiria izan daiteke Tolosa, baina hiria euskaraz zen etxea. Horregatik, Iriondo, Iriberri, etxeak dira. Hirik etxe adiera daukalako. Mintegiaga da, mintegia dagoen lekua, baina toponimo faltzua da. Zer Mintegiaga toponimoa hemen deitura batetik sortu zen. Etxe luze. Eta Oiarbide, Oianera doan bidea, eta Salvatore, hau da mitologiako izen bat, ezta? Baten batek zailkatu alda lamiekin batera, Salvatore edo erlijioarekin, ezta? Euskaraz Salvatore izan da beti San Salvador erdaraz. Eta gero badaude izen hibridoak, Legarra Etxebarri, esan edu, Legarra da toponimo bat, baina Legarra Etxebarria etxe zehatz baten izena da, barria delako, Suaz Nabar Barrena, Suaz Nabar Goiena. Zer da, Legarra Etxebarri? Legarra Etxebarri. Hemen jartzen bezala. Bai, Legarra Etxebarri hori da izen osoa. Legarra. Baina, bera, izen osoa emateagatik. Bai, ez bai, Legarra Etxebarri. Alderantz. Bai, bokalak... Bai. Bueno, eta gero amaitzeko badira, ez ezagunak, zuek toponimiari buruzko liburu bat hartze baduzue, eta izen guztiek azalpena baldin badukate, malo ez. Edo kendu ditu ezagutzen ez zituenak, edo miraria da. Punto. Ze, Mitxelenak berak hitz egin zuen, idatzi zuen hartzadun toponimoari buruz. Esateko agian hartza, arian da harri asko dago lekuan. Baina dun hori zer izan ziteken berak ez zekiela. Eta Mitxelenak ez bazekien, ezki. Gero badaude Mirabaiez modukoa. Mirabaiez da modako izena, zuk erekitzen baldin zuk sarratzen baduzu taberna bat mendigoizalentzako ipintzen diozu kabi. Ezta?
tipikoa. Kabi taberna asko daude, nolabait publikoa dakola. Toponimoekin gauza bera pasatu zen. 19. mendearen amaieran, 20. mendearen hasieran, modakoa zen olako Mirabaiez eta Altamira izenak, ziren guaiak. Tarduan izen horiek ipintzen ziren. Eta horiek ja dira, lehen izenak ez zituen inork ipintzen, izenak sortzen ziren. Horregatik zen posible Andratiena etxe izena gotea. Jendeak etxe bati, etxea egiten denean, jendeak ematen zion izen bat, eta izen hori nagusitu egiten zen. 19. mendearen amaieran eta 20. mendean alderantziz jendeak etxea ereiki eta etxe horri izena ematen dio, ez beti arrakastatsu, gehienetan bai. Eta gero, etxearen deskripzioarekin, hauek dira hemen herrian dituzuenak, ez dut spoiler bat egingo, orduan jakiteko zer esan nahi duen bakoitzak irakurri beharko duzu Emanuren liburua, horra, esplikatzen dudalako bakoitza zer den, baina egin nahi dut komentario bat konderrotari buruz. Konderrota, edo... Bai, Altzoazpiko errota edo konderrota, dokumentazioan el molino del conde, berez, zan kondearena eta konde zen Villafuertes, konde de Villafuertes. Eta fijatzen baldin bazarete, Espainian kondek daukate toponimo bat, konde de. Baina Gipuzkoako kondek daukaten toponimoa ez da existitzen. Peña Florida non dago? Bueno, kondeak, nobleak. Ez dago. Eta Villafuertes hau, Tolosar bati Villafuertes, Villafuertes Tolosan. Ez. Bueno, arrazoia oso simplea da. Behin, Espainiako errege batek eman zion Gipuzkoar bati, titulua ez dut gogoratzen, ez dut topatzen dire paperetan, igual historiadore batek gogoratuko du. Eman zion bere herriko, igual esaten dizuet, baina eman zion bere herriko izena, konde de ez dakit nun. Eta batzar nagusiek jo ziren tribunaletara. Eta urteak egon ziren tribunaletan burrukatzen erregaren kontra, argudiatuz Gipuzkoan geneukala komunidalgia, eta komunidalgiaren arabera inor ezin zela izan herri bateko kondea. Ze kondeak eskatzen du besteak bere menpekoak izatea, eta inor ezen inoren menpeko. Azkenean erregeak irabazi zuen, baina ikasi zuen, eta ez zuen berriro egin. 19. mendean sistema zaharra desagertu zen arte, erregeak Gipuzkoan eta Bizkaian emandako titulo guztiak asmatutako toponimoen gainekoak dira. Ze bestera bazekien batzar nagusiak agurra emango ziotela. Eta horrela ulertzen dira Villafuertes, Peña Florida eta loko izen farregarriak asko eta asko. Eta, bueno, badira izen batzuk, losegiena badaukagu orditura bat, etxe barri, bordaetxe, bordatxuri, jauregi barrena, jauregi goena, edo jauregi zuek esaten zuen bezala, hiri artea etxe arte, esango genuke gaur egun, eta zarobe, itzarrunta, eta kuriosoa da, telleria. Telleria, telleriak askotan agertzen dira gure toponimian, telleriak. Eta agertzen dira gauza moderno izan zirelako garai batean. Lehen etxeetan etzelako teilarik erabiltzen. Erabiltzen ziren zurezko olak, edo egurrezko olak. Eta orduan, teilak etorri zirenean, hasi ziren teileriak egiten, udalek ordaintzen zituzten askotan teileriak, udalak ordaintzen, eta zuen kasuan, iparraldeko euskaldunak etortzen ziren teilak egitera, eta orduan hasi zen zabaltzen teilaren erabilera eta teileria toponimoa. Eta begatik agertzen da teila etxe. Gure ikuspuntutik, eta begiratzen badugu, teila etxe guztiek dituzte teilak. Ez, teila etxe sortzen da herriko lehenengoa delako. Garai baten, etxe guztietako teilatuetan egurra zegoen, eta momentu baten batek ipintzen ditu teilak, eta hori da nobedade, ardu mundu guztia deitzen dio, teila etxe. Horma etxe, gauza bera, garai batean etxeak zurezkoak ziren, bakari ziren arrizkoak, zutoien azpikoak, eta duan momentu baten batek ere egiten du etxe bat, eta kanpoko guztiak hormak dira, arriz egindako hormak, hori da horma etxe, versus hormarik ez zeukaten etxeak. Edo, hemengo kasuan, arretxe, arrizko etxea. Arrizko etxea, hori zelako nobedadea, direne bada, arrizko etxea, orduan, arretxe. Eta horregatik, toponimoen gardetasunaz gain, arretxe ulertzen da, pensatu behar dugu, ze kurioso, arretxe gotea, zergatik arretxe?
Eta gero oso kuriosoa da, ze hemen, Gipuzkoan, etxe izenak beti dokumentatzen dira arrese moduan. Eta deitura ere pasatu da arrese izatera. Euskara Zaharrean, ezen etxe esaten zen etxe. Eta horregatik, zuek dokumentatzen da hemen arrese ezekin, eta Bizkaian esaten dugu etxe. Goikotze, hormetze, hauskatzen dugu tezetarekin, tezet ez galdu genuenean, TS guztiak tezeta bihurtu genituelako. Horregatik, izenen atzean, opioa den azalpenez gain badira beste historia asko. Eta esan duen bezala... Lehengotik lotuta, aurreko izen horiek gehienak altzoko baserri nadie. Telleria berri zein da? Baina altzon, jo esplikatu behar. Telleria babazan ipintzak hortan, telle egiten zituzten leku bat. Ipintza inguru hortan. Eta borda etxe? Eta borda berri? Ez, bordatxuri. Bordatxuri bai, baina borda etxe zein zan, adibidez? Borda etxe. Lasai, Manuren liburuan guztiak banan azaltzen dira eta hori ikusiko duzue. Eta gero, amaitzeko aipatu dut, etxe izenak sortzen ziren. Herri izenak bezala. Altzo ez zuen inork asmatu etorri eta hori deituko diot altzo. Ez momentu baten, gizatalde bat sortzen da eta gizatalde horrek hartzen du izen bat bere ingurua deitzeko. Alderantziz gertatzen da hirietan, Gipuzkoan, erregeak hiri bat sortzen zuenean, hiriari ematen zion izen berri pomposo bat, normalmente Villagrana de Zumaya, Villarreal de Deba, bai, edo zuek batzuek ezagutu dituzu, ezta? Villafranca asko daude, edo kasu banak, bueno, Gipuzkoan kasu buruzari natzaizue, baina esango nuke salbuespena direna horrelako izen pomposo negargarririk ez daukatenak. Eta bate izango da San Sebastian, hartu zuena erdal izena, San Sebastian de Soriazu, hartu zuen santu izena, ezta? Euskaraz Donostia. Baina gainerako guztiek eukizuten izen farregarri bat, eta salbuespena da Tolosa, baina Tolosa zergatik hartu zuen Tolosa izena. Tolosa izan zelako, 6. mendean, Tolosa izan zelako Bisigodoen erresumaren burua. Frantsesez Toulouse deitzen dutena, baina gaskoieraz Tolosa eta euskaraz Tolosa, horrengatik ipini zion Tolosa. Bizkat oso leku importantea zen, eta orduan errepikatu zuen Tolosa hemen. Berri bat egitean, herririk ez zegoen ezer, eta jarri zion Tolosa. Euskal toponimo batekin egin zuen Espainiako errege batek gauza bera. Baiona, gure Baiona, hartu zuen Galiziako hiri bat fundatzean, eta Baiona horri ipini zion izena Euskal Herriko Baionaren gatik. Tolosaren kasuan alderantziz. Eta orduan, 20. mendearen kasuan, zabaltzen da norberak beretzeari izena ipintzea. Orduan, nolabaiteko urruntzen da euskaraz izendatzeko sistematik, hasiera batean oso normala da izenak erderaz ipintzea, erderaz zelako nolabaiteko hizkuntza nagusia eta prestigiozko hizkuntza, eta gero euskal abertzaletasunarekin batera eta euskal pizkundearekin batera hasten dira euskarazko izenak erabiltzen. Baina, esango nuke, sarritan ez direla euskal toponimoak egiten dira euskal itzurako toponimoak. Modan jartzen da toki ezak izan, toki alai, hainbat egiten dira txaletetan, baina gero 20. mendearen 2. zatian hasten dira gauza farregarriak egiten. Eta epineko dizkizu eta adibide bi. Eta hala eta guztiz ere, herri batzuetan euskara bizirik zegoelako edo jendea kondino sistema zaharrari eusten ziolako posible izan da persona batek egitea etxe bat, epintzea izen bat, euskaraz ongi edo gaizki edo dena delakoa, eta herritarrek aldiz beste izen bat ematea eta gaur egun herritarrek horrela deitzea. Orduan, Somarribia etxea egin zuen bikote batek, bat azelako Soma eta Gizer eta bestea deitura biak elkartu zituzten, algortan, baina mundu guztia deitzen dio Legarrabarri. Legarra bazerrearen ondoan dagoelako eta bertakoek egin zutelako. Orduan, haiek daukate plaka bat izen
farregarri horrekin, baina inork ez du erabiltzen. Maiabian egin zuten txalet bat, jarri zioten kurtzea dago etxeko zutabean, baina Maiabi eta Ermuko guztia deitzen diote hambre. Hambre. Eta arrazoia zen, trapala ez zuelako ordaindu. Etxaikitean, ez zuen trapala ordaindu, erdun, Maiabiko hambre. Eta gaur egun jatetxe bada, eta jatetxearen izena da, hambre. Industriagunearen aurrean dago, jatetxe hor dago, hambre. Horregatik, holakoak gertatzen dira, baina gaur egun, etxe. Eta izen batzuk, gure ametsa izan daiteke euskara. Baina gure munduko atal txikia, hori ez da toponimo bat. Zuno bizi zara, ni bizi naiz gure munduko atal txikian. Gure munduko atal txikira joateko kaminoa konponduko da. Ez dira, absurdoak dira, edo Izarrazpian, iparraldeko hausapez batekin nengoen, horretaz hitz egiten ezazean, bai, nire alabak egin du etxe bat, eta ipini dio Izarrazpian. Hausapezaren alaba Izarrazpian bizi da. Esan nahi dut, bai, plaka batean oso politak geratzen di, nire kabia. Non bizi zara zu? Nongoa zara? Edo deitzeko, euskaraz normala eta osasuntza izan zen, jendea ezagutzea baserriaren izenarekin. Euskitze ezagutzen dugu guztiok. Zer deitu behar dugu neure kabia? Orduan, leku batzuetan, gomendatzen zaie, etxea eraikitzen dutenei izena ongi pentsatzea eta mesedez, euskal sistemari jarraitzea eta izen duina asmatzeko, eta nik inoiz laguntza eman dio jendeari nire gana etorri delako eta esan dit, etxe bat egin behar dugu eta nahi dugu izena euskaraz ipini eta aukerak eman dizkiot. Eta uste dut pasatu naizela.